San Fermin ikastolako oinez dendaren inaugurazioa ofiziala egin da. Lan asko egin eta gero San Fermin ikastolako guraso eta laguntzaileei esker, denda irekiera ofiziala egin du. Bertara, Abel Barriola eta Oinez Bengoetxea hurbildu ziren eskupilotak sinatzera. Gazte eta helduak bete zuten denda, irekiera ospatzeko edota pilotak eskuratzeko. Gaur hasten gera, gure ekitaldien eta Nafarra Oinezen ekitaldien lehendabiziko saioa eta gure denda polita eta honekin, honekin ematen dugu hasiera gure saioen dendaren hasierarekin gure saioen, batoioari, ez da? Esker behar dugu batez ere hemen lan egin duten gurasoei, ez? Hemen egin den lana, beti bezala, ikastolako gurasoen lanarekin egin da, batez ere, guztiz, eta izugarrizko emaitza polita hemen ikusten alduguna lortu dugu. Eskertzea nola ez, gure pilotariei etortzeagatik, eta, bakarrik kurtzea mutikoen aurpegia eta neska mutikoen aurpegia, pena merezi du beraiek etortzea eta mila esker benetan. Eta, zorionak, eskerrik asko eta batu dugu.